Eta nola sartu dira turkoak Sirian, denbora gutxian zer gertatu da kurduak Asadekin tratua egitea, Munaf al-Obamak planteatzen duena da, hau dena izan dela nolabait eskenifikazioa. Guzti honek baimendu die hauei bazilatzea, esango genuke Trumpi esan ez, ez? Rohanik edo galdetzen dio Putini prentzaurreko atesa. Ze esan nahi dezu, Saudi Arabiak zure misilak erosi berko lituzkela? Hombre, ez litze jo gaizki etorreko, ze nik uste orain Amerikano esaldu dizkioten sistema, defensa sistema horiek ez diotela funtzionatzen.